Word dokumento bat HTML formatuan bihurtzeko, egin behar dugun gauza bakarra da, kargatu Wordeko dokumentoan, Word 2003 edo 2006, depende ze Word eukiko dugun, eta gordin behar dugu formato desberdinean. Horretarako, zabaltzen dugu artxiboa, gorde honela, eta orain hemen agertzen zaigu posibilitate desberdinak. Hemen daukagun tipoa ez da dokumentu bat izango, tipoa ja hemendik aurrera izango da pagina web. Sarkatzen dugu, eta hemen ipini behar dugun izena, hobe da utxune gabe idaztea. Adibidez, Lego ekintzak. Eta gorde. Hau izango da, HTML-ko dokumentuan, eta horrela ikusiko da. Bale? Ados. Zenbat eta dokumentu komplexuago, gero eta zailtasun handiago ikiko dugu egokitzapenak egiteko edota aurkezpena egiteko. Horrein, izango duguna, lortu duguna, bi fitxategiak izango dira. A ber, bata izango da, logo ekintzak, HTML-ko fitxategia, hemen ipintzen dugu, alde batean, eta gero, beste bat izango da, karpeta bat. Eta karpeta honen izenan izango da, a ber, aurkitzen dugun, hau, Lego ekintzak, gidoi bajua, artxiboz. Hauxe dira, igo behar ditugun bi karpetan gure driven sortutako karpetara. Bale? Ikus dezagun. Hemen daukagun gure drive, zabaltzen dugu nire karpeta, eta orain hemen ematen diogu igotzeko fitxategia. Zer izango da? Artxiboa izango da, maileguan egongo da, eta izango da guk sortutakoa, hau da, logo ekintzak, zabaldu, igo egingo da, hemen agertzen zaigu, hau, itxi, eta orain igoko dugu karpeta. Ze karpeta? Ba, Lego ekintzak artxiboz. Karpeta osoa igotzeko, komenigarria da Google Chrome nabigatzailea instalatuta izatea. Bestela, artxibo igo behar dugu. Baina, egosoagoa da, gainera, Google Appsen lan egiten balin badugu, egosoena da Google Chrome instalatzea, eta errestasun handiagoz joko egingo dugu aplikazio guztiekin. Denbora behar dugu, badakizue, ADSL asimetrikoa da, jeitziera abiadura handia daukat, baina igoera ez. Hemen ja, esaten digu, eginda dagoela igoera, eta hemen ikusten dugu gure behar ditugun fitxategiak. Gure fitxategiak eta fitxategi honekin joaten diren irudiak. Orain, ezagutzeko zein den fitxategi honen URL-a, hemen ikusten behar dugu web view link kode hori. Hau da, egingo dugun izango da, kopiar, eta gero joan gaitezke Word dokumento berri batean, eta hemen idatzi hurrengoa.
orain pegatzen dugu kode hori eta hurrengoan fitxategiaren izena. Hau izango da gure fitxategiaren URL-a. Eta hemen sakatzen baldin badugu, agertuko zaigu guk sortutako fitxategia. Eta edonor aukera izango du eskuratzeko.